Kaixo gazteak, ni amona ditua naiz. Eta gaur internetok abiadurei buruz hitz egingo dugu. Velocity, yes! Ara, ni leno web gorria kargatu behar nuenean, zema denbora? Orduan, ukelele jotzen nuen. Antiko garritu. Haua zagaldu. Antiko garritu. Betarrekoak. Haua. Ukelele. Nahikoa da. Eta Euskaltelen zuntz optikora pasatu nintzen. Eta interneteko aditua egin nintzen. Orain interneten egiten dudan guzia, ziztu bizian egiten dut. All velocity, xup! Eta dena batean egiten dut. Twitteren ibiltzen naiz, filmak ikusten ditut, argazkiak partekatu, alegia. Aditua naizela interneten.